Ibarzabal, zorionak gorlara igoera igo dezu. Orain bai, hitzordu nagusi bat irabazi dezu, aiztondo hirugarren egin ostean, gaur bai, besoak altza, ondo gozatu, irribarrea sumatzen zaizu. Bai, azkenien holango prestigio karrera bat, bakarrik helduta irabaztie, azken kilometro guztiek ostie, ja karrerie irabaziteko zulak hasi, kristona da, esasun modien oso posik. Podium eta zitzeite azia pixkan askatuta ginen gubiok, orain ja, garaipen eta zitzeiten gea, gaurkoa sendoa izan da. Bai, hori, pasaden aste buren igatian be irabazteko aukera ukina ben, atzoko karrera, nahiko ezberdin izen zen talde aldien duzalda ezin izena ben disputeu, baina, lideran maiota hartu naben euskaldunekoa, da gaur berrio garaipen heldu da, gorla moduko toki baten ez. Gorla da, nola junda bigarren egoera hori, lehenengoa kontrolatu dago, Gartxuk jodu, gero Iñaki hor junda, baina gero, Aizpurutxo ingurun erabaki da lasterketa, talde txiki bat osatu, eta gorlako bigarren egoera horretan erabaki. Bai, lehenengo esausun moden lehenengo egoeran ja oso fuerte egon gara, aurrek urti eta baina fuerteago, 20 minutu eskazien egon gu, da horrek asko aportu hau pelotoie, behien atakiek hasi dire, da 20ko talde txubet jun gara, da gero azken portue, betik jodabe bigarren denak Álvaro Sagradok, da hor junaz kontroletan azken kilometroan atrape duten arte, da azken kilometroan fuerte jodot, da bakarrik eldunaz. Nun ikusi duzu garaipena zure zela? Jodoten momentuen ikusiot gorarte gino aguantateko gaz eukiotela, da bertan pare dizela telkomekoa da, brokarrekoa, da hor ja nahiko garaia sentidunaz. Oraintxe pixkat bigarren erron geratuko da, baina maio turdina sendotu dezu ere. Gustatzen zaizkizu maio turdinak, Bai, azkenien torneoko lider jutie da tornea irabazteko aukera eukitie, oso ondo dau, da pasen urtien esan otxun moden ondo pasenan udan, da urten behar esperot bardin pasatie. Zorionak. Mila esker.